Jaunari diot kantatzen, garaipen handia lortu duelako. Jauna dut indar eta kemen, ura neure salbamen. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Jaunak Eukaristiaren bidez bizi berria ematen digu. Hasi dezagun ospakizun hau, geure pekatuak apaltasunez onartuz eta aitortuz. Jesus jauna, gure pakea zerana erruki jauna. Jesus jauna, guretzat ogi egin zinena Kristo erruki. Jesus jauna, familia bakar batean elkartzen gaituzuna erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Paskoaldi hontan argiago eta sakonago agertu diguzu zeure maitasuna. Egizu, okerraren ilunpeetatik atera gaituzunok, zintzoago lotu gakizkiola zure egiari, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egunaietan, jainkoaren aingeruak hitz egin zion Feliperi. Jaiki zaitez eta zoaz hegoaldera, Jerusalemdik Gazara, jaisten den basamortuko bidira. Abiatu zan Felipe eta hor aurkitu zen Etiopiar iren bat. Kandaz Etiopiako erreginaren handizkia eta haren aberastasun guztien zaintzailea. Jerusalemdik zetorren jainkoa gurtzetik. Urdian eserita zijoan Isaias profetara irakurtzen. Espirituak honela esan zion Feliperi. Zoaz, hurbil zaitez gurdi hortara. Felipek berehala gurdira hurbildurik Isaias profeta irakurtzen entzun zuen eta esan zion. Ulertzen alduzu irakurtzen ari zeran hori? Harek erantzun, nola ulertu, inork azaltzen ez badit. Igotzeko beraz eta berarekin esertzeko eskatu zion Feliperi. Irakurtzen ari zen zatia hau zen. Arategira daramaten arkumea bezala, ile moztzaileen aurrean ardia bezala, isilik egon zen ahorik iriki gabe. Zuzen gabeko auzitan galdu zuten. Nork hartu zuen aintzakotzat haren etorkizuna? Bizidunen lurretik kendu egin zuten. Orduan, Irenak esan zion Feliperi. Harren norengatik dio hori profetak, bere buruarengatik ala beste norbaitengatik. Eta Felipek liburu santuko hitz horietatik hasita, Jesusen berri ona eman zion. Eta bidean aurrera zihoazela, urtegi batera iritsi ziren, eta Irenak esan zuen, ona hura, zer galazten du ni bataiatzea. Felipek erantzun, egin daiteke bihotz-bihotzez sinisten baduzu. Eta harek, sinisten dut, Jesus jangoikoaren semea dela. Geldiarizi zuen gurdia, jaitsi ziren biak guretara, eta Felipek bataiatu egin zuen. Guretik atera zirenean, jaunaren espirituak eraman zuen Felipe. Handizkiak ez zuen gehiago ikusi, baina pozez zijoan bere bidean. Felipe berriz, Azoton gertatu zen, eta bidean zijoala, Jesukristoren berri ona hotzegin zuen herri guztietan, Zesareara iritsi arte. Jaunak esana.
Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Bedenka ezazue herriak gure jainkoa, zabaldu haren gorezpenak oiuka. Bizia gure animari berak eman dio, eta gure oinari kolokatzen utzi ez dio. Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Zatozte eta entzun, jainko beldur zeratenok. Esan dizkizuet nire alde arek eginak. Dei egin nion Espainez, eta goretzi nuen mingainez. Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Bedenkatua jainkoa eta bai du usatu nire eskaria, ez baitit ukatu bere grazia. Lurrosoa egiozu irrintzi jainkoari. Aleluia, aleluia. Ni naiz ogibizia zerutik jaitxia, dio jaunak. Ogiontatik jaten duena, betirako biziko da. Aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jende taldeari. Ez daiteke inor nigana etorri, bidali nauen aitak ez badakar. Eta nik piztuko dut ura azken egunean. Profetetan idatziri dago, jangoikoaren ikasle izango dira guztiak. Aitari entzun eta haren erakutsiak ikasten dituena, nigana dator. Inor ez du ikusi aita. Jangoikoaren gandik datorrenak baizik. Horrek bai ikusi du aita. Egia ez diozuet, sinisten duenak badu betiko bizia. Ni naiz biziaren ogia. Zuen gurasoek basamortuan mana jan zuten eta hil egin ziren. Hau da zerutik jetxitako ogia, gizonak hortatik jan dezan eta hil ez dadin. Ni naiz ogi bizia zerutik jatxia. Ogi ontatik jaten duena betirako biziko da. Eta nik emango dudan ogia nere haragia da munduaren bizirako. Jaunak esana, gerrak zu. Jesusek Kafarnaunen eman zuen hitzaldiaren aurrean gaude. Hasieran Jesusek bere bizitzan arrakasta izan zuen. Maitatua zan, herriak maitatzen zuen, estimatua zan, jatorra da, ondo hitz egiten du, gaixoi laguntzen die, profeta da gizon hau, edo profeta baino gehiago. Baina hitzaldi honen ondoren, San Juan apostoluak kontatzen digunez, askok bere ikasle izateari utzi zioten, alde egin zuten. Hainbeste, Jesusek amaieran bere apostoluei 12 galdetuko ziela, ze, zueke bai utziko nauzue. Eta Pedrok esango zion, ez jauna, zu bakarrik dituzu betiko bizirako hitzak. Pixkanaka ikusiko dugu hitzaldi hau, Jesusen hitzaldi hau, zergatik izan zen eskandalosoa, pertsona hauentzako, zatik ihes egin zuten batzuk, eta zer esan nahi digun Jesusek guzti honekin. Zein da jangoikoaren nahia? Askortan hitz egiten da jangoikoaren nahiari buruz, jangoikoaren nahia bilatzeari buruz, baina zein da bere nahia? Esan digu Jesusek, irakurgai hontan eta atzokoan. Hau da nere aitaren nahia, semea ikusten duenak eta harengan sinisten, izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dut ura azken egunean. Jangoikoaren nahia bizia da, piztuera. Irakurgai hau, 6. kapituluko irakurgai hau, hiletatan irakurri hoi da. Baita
azaroaren 2an hildako fededunen eguna ospatzen dugunean, eta kontsolazio batekin irakurtzen dugu beti evangelio hau Jesusen hitz hauek, gauza guztien gainetik, gorabera guztien gainetik, gu piztu erarako bidean gaudela, piztu erarantz goazela, eta badakigu gure hildakoak ez direla atzean gehitu historian, baizik eta salto bat eman dutela aurrea. Guk zertan oinarritzen dugu itxaropen hau? Gure nahietan agian, gure desioetan, erlijio askok esan dute hau, eta bere egia badauka, hau da, maitasunen aurrean, batak besteenganako sentitzen dugun maitasunen aurrean, batek galdetu lioke bere buruari, posible izango alda, hau eriotzarekin amaitzea, haina handia da, bizitzen duguna, posible izango da, ez betirako izatea, baina hau ederra izanik, eta egia izanik, nahiko alda, piztu eraren itxaropena izateko, ez da nahikoa. Ahula izango litzateke gure itxaropena, hontan bakarrik oinarrituko bagenu. Kristauok sinisten deuna ez dago gugan oinarrituta, ez da gure merituetan ere. Inork, inoiz, ezingo do ezer egin, heriotzara garaitu ahal izango duenik. Gutako inork ezin izango du heriotza garaitu, eta izan ere heriotzaren aurrean impotentzia sakona sentitzen dugu. Jesusek esaten du, hau da nire aitaren nahia. Berak eman dizkidanetatik ez dezadala bat ere gal, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hangoikoak zeo zer pentsatu du betidanik guretzako, gizon emakumeontzat, eta pentsatu duen hau, bizia da, ez da heriotza, piztuera eta bizia. Nola lortuko du, nola eramango du aurrera hangoikoak bere plan hau, bere desio hau. Guk espero ez genuen modu batean. Aurrena gurutzearen bidez, baina gero, inolaz ere, inork, espero ezingo lukeen modu baten bidez emango digu bizia. Nola, ni naiz biziaren ogia, ogi hontatik jaten duena, ez da betirako hilko. Eta emango dudan ogia, nere haragia da, munduaren salbamenerako. Ogia, nere haragia jaten ez duenak. Zeri buruz aida Jesus hitz egiten hemen? Eukaristiari buruz aida hitz egiten Jesus? Jesusek guri bizia, eta betiko bizia, Eukaristiaren bidez ematen digu, eta emango digu. Bide Eukaristia otoitzean aurki hasiko dugu, Eukaristia otoitza, eta Eukaristia hontan bi gauza eskatzen zaizkio jangoiko aitari, bi aldiz eskatzen zaio Espiritu Santua bidaltzeko, bi aldiz. Lehenengoa eskatzen zaio ogi eta ardoa, Jesukristoren gorputz eta odol bihur daitezen Jesusen azkeneko afariko hitzen bidez. Lehenengoa hori da, hori ezagutzen du. Bigarrengoan berriz eskatzen zaio, apalik eskatzen dizugu jauna, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Eskatzen zaio, ogi eta ardoa Jesusen gorputz eta odolan bihurtzea, eta guk, bere ogia eta bere haragia eta bere odola hartzen dugunok, bat izan gaitezela, gauza bakarra izan gaitezela. Zein da piztu eraren fruitua? Batasuna, guk gauza bakarra izatea. Ze bizitza honetan importanteena maitasuna da, batak bestearekin egotea. Eukaristia da maitasunaren sakramentua. Bizitza honetan eta hurrengoan. Eukaristiak esaten digu, Jesusek evangelio honetan esaten digu, ez zioten ulertu askok,
Eukaristiaren bidez bat egiten garela ja bizitza hontan, eta ez da heriotzak ere, ezingo duela maitasuna handi hau, batasun hau suntsitu, banatu. Eta honen bidez, hilek egunen batean entzungo dutela Jesus jaunaren hitza. Itxaropen honekin berrizta dezagun gure piztuerenganako eta eukaristiarenganako fedea azko hontan. Honela izan bedi. Senideok aurkeztu ditzagun gure eskariak Jangoikoaren aurrean. Gotzainek, apaizek eta diakonoek zintzo zain dezaten bere eskuetan jarria izan den hartaldea. Eska dezaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Gizadi osoaren alde, jaunak alai ditzala oraindik bere garaipena ezagutzen ez duten gizakiak, eta ebangelioaren bidez poztu ditzala herri guztiak. Eska dezaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Gaixoek, behartsuek eta sufritzen duten guztiek Kristo piztuaren gan aurki ditzaten argia eta itxaropena. Eska dezaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Gure alde, jainkoak sendo gaitzala fedean, eta eman diezaigula guztioi beti on egiteko laguntza. Eska dezaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Entzun jauna, zeure herriaren eskariak, geuregandik itxaron ezin duguna, zure semearen nekaldi eta piztuerari esker lor dezagula, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa alguztidun beti erekoa, Hoi Jainko, sakrifizio ontako harreman miragarriei esker, zeure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia eman diguzu. Egizu, sinesten dugun egia egintzetan aitor dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zu zen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiago ozta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskeinia izan den aldi hontan. Pekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen.
Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren, gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Oro bat izangoan, jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zerbitzariak, Josu eta Josu. Heriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Era berean, izangoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Adiskidetzearen ezaugarri eta senitarteko batasunaren lokarri dugu Eukaristia. Jaunaren otorduko maira hurbildu aurretik, esan dezagun elkarturik, berak irakatsitako otoitza. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo.
Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta eriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoloen artean agertu, eta pakea gurra egin zenien. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, maiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren. Kristo denengatik hilda. Bizi direnak ez daitezen berentzat bizi, beraiengatik hil eta piztu den harentzat baizik. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egiaz hartu bazintut bezala, esarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Zaude beti jauna zeure herriarekin, eta zerutar misterioak
ezagutarazi dizkiezunei, emaiezu beren izate zarra utzirik, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea, Jesu gure jaunaren bitartez. Gauza bat aurreratu nahi dizuet, maiatzen sartzen ari gara, badakizu itxura dugula beti Zumaian larun batero Eukaristia hemen harritokitatik ospatzea, noski egingo dugula, egunero egiten dugu, baina hortaz gain, astelenean, maiatzaren 4ean, harritokietako Ama Birjinaren koroatzearen 80. urte hurrena ospatuko dugu. Duela 80 urte, maiatzaren 4ean, harritokietako Ama Birjina koroatua izan zen, eta beraz, igandean ere ospatuko dugu. Berriz emango dizuet, oharra datozen egunetan, bihar arte. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jaungoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jaungoikoari. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sableko fruitua Jesus. Santa Maria, jaungoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarien alde, orain da gure heriotzeko orduan. Amen.